beak apur bat erakusten dugu gizakia umezurtzak balira bezala, ez da? Lehen nola edo ala bazuela alegia, agian jamoikoen esperantza edo horrela, baina geroztik eskutik utziak izango bagina bezala, zeri heldurik gabe, eta orduan gizakia ikusten du beha arima erratu bat bezala dabilela mundu honetan garen, ez da? Horregatik bere irudiak eta askotan dira oso onirikoak, ez da? Iruditzen zaizu askotan hau benetan erreala otea, ametxentakoa otea, nondik noa irudi hauek. Eta kritikari bate baino gehiago dio, bere poemak gehiago direla, erromesaldi bat bezala, edo ibilaldi bat bezala, kanpo santu amaren egiten duzuna. Hainbat irudi daude, agertzen dira haindeguak, agertzen dira jainkoak, agertzen dira gizakiak sufritzen, zerbait falta izan zaielako, baina izango balia bezala marmolezkoak, ez da? Hotzak, gora begira, zeri heldurik gabeak eta sufrimenduen eroriak.